arazo nagusienak agian udan aurki ditzakegu. Alde batetik, zenbat zomorroak eta insektuak etortzen diren, eta batzuetan desatseginak diren. Eta beste askotan, ezetasun falta gertatzen da, orduan prozesua gelditzen da, eta animatu behar duzu. Ura botaz, edo gehiago mugituz, edo gehiago airestatuz. Usaintxarra, gehiagizko ezetasuna, gero, batzutan agertu daitezke bertan nahi ez ditugun animaliak. Insektuena, pixka bat engorrosoagoa da. Baina zuk botatzen baldin baduzu organikoa dena, eta batez ere udan, zazi usteldua dagoela, eta azukre edo hor usaintzen dutela, edo nabaritzen dutela, hor gainean botatzen baldin baduzu strukturante lehorra, edo hemen bertan dago hemen materiala, baina ja sasi lehorra, hor gainean bota, orduan ekiditzen duzu. Gero tapa jarri, eta hola, konpontzen da.